Gabon Euskal Herria eta ongi etorri txorienera. Astelena dugu, astea luzea aurretik, baina guk, gure ikutu magikoarekin emango diogu hasiera. Sasoi honetan perretxikuak izan ditugu gure baratzetan, baratzen ez, mendian, baratzetan egongo da baten bat. Polikiroldegietan, mendian, daulakoetan, eta perretxikoekin hasiko gara. Perretxiko gozoak ingo dituzu? Bai, mazabanezko perretxikoak. A ber, asmoa daulako trampantojoa. Ez que trampantojoekena jokupi bat egiten du. Ingo ditu mazapanan hori, ingo du normala, gero, aurkezteko garaian, sartai baten, olio itxura ematen estia jarriko dugu, baratxuri itxura ematen urrak txikituta, eta perresila izango da menda oztoa. Orduan, ingo dituna mazapan txiki batzuk, emango dioguna perretxiko itxura bat, txokolate pixka batekin, eta hori, sartai batean aurkeztuko ditugu politia itxeko. Baina, eta denbora emango digunez, ingo ditugu, hor Kataluniako beste mazapanakin hortik tiraka, Kataluniako paneletza ingo ditugu. Bolatxoa, pinaziekin. Jarri ala pinazia, guk urra jarriko izkigu, segurrak euskan hor, ero almendra batzuk, ero marmeladako jabeka da, segatik. Hoxe izango da, lehena, bigarren ere izango dugu, motzaua, Patrien esku, eta kasu honetan izango da? Engo ditut gaieta batzuk. Gaieta osasuntxu batzuk, edo hori da asmoa, gero ataratzen dara, eta txokolatia sartu dugu hor tartian, eta, koko azukrea, gero, esango zut, kontako zut xetasunak, baina, astelen gozoa, 3 errezeta gozo, eta, zigorra kontako esku, ez? Eta osasuntxu, noski. Saiatuko. Bai, hortik, neurrian, jan, mesedez. Eta lehen errezeta, horrela ingo. Gopor batean, almendra irina, azukre hautza eta limoi azala naziko ditugu. Jarraian, arrautza bat irabiatu eta gehitzen jungo gara nazi bitartean. Nahi dugun trinkontasuna hartzen badu, jarraituko du bestela ur pixka botaldio. Honekin, bolatxo batzuk ingo ditugu, gero kono itxura eman, kristalesko botila bat azukre hautzarekin zikindu eta muturrean sartu ondoren, txampiño itxura emango dugu. Maria bainoan txokolatea urtu, bertan bustiko ditugu txampiñoien buruak eta ero plateran aurkeztuko ditugu, estiarekin, ur txigortuekin eta mendarekin batera. Paneietzak eiteko berdina izango da, baina laberatu ingo ditugu 5 minutuz 220 gradutara. Hemen, ikusiko dut, segun ze kolore hartzen duten gure txampiñoiek, gero barrengorriek, nahi baditugu bi aukera dago. Portobelo iteko, kakao hautza botako dizkio, eta ilunak ingo ditugu. Eta bestela txuriak iteko, bere hortan utziko ditugu. Orduan, hemen, neurria, kontuz, arrautza bat irabaiatuko dut, honek beti mazapanak eramaten du, almendra berrinua, azukrea, eta zapore bat, izan alda olio esentzial bat, almendrana normalean, ero guk nire aman etxeko limoian azala botako diogu. Gero arrautza bat eramaten du, eta gehienetan ura dago errezeta moduan. Baina segun, baina segun arrautza zeta mainokoa dan, urik ez du behar. Orduan, batzutan ura gehitzen badio oso itxaskorra geratzen da, eta ero junbehar zarete botatzen almendra gehiago, azukra hautz gehiago, eta orduan nahiago dut, hobeto da arrautzak irabiatu eta bota, eta gero ikusi, oso lehorra ero ezea geratu dan, eta horren arabera ura gehitu, ero ez. Ni printzipioz ez dio botako. Hau da orduan, aintzinako errezetak bezala, eskatzen dotzuna. Eta kasuin bida, begixai, eskuei eta testurai. Eta aintzinako errezeta bat danez, bere jatorri xabe bai, zalantzan dau. Ze mundu osuak esaten dau, mazapana berak asmatu da. Beretikoa. Grezian, zauen, oindala mende batzuk, almendrakin eta azukrian itxen zan olako pasta bat. Ekialdian aldiz 1001 gauak testuan, agertzen dabe baraualdietan erabiltzen zan olako ogi puxketa bat, estixakin, eta beste bertsio batzuk, esaten dabe, Espainian dauela jatorria, Toledon, Navas de Tolosako guduan ondorengo olako gozete baten, ze bertako monastegi bateko monjek eskaintzen zauen, setiatuetan gozea asetzeko edo. Eta eurak zezaukien almendrak eta azukria. Beraz, almendrak eta azukriakin intzabien olako almendra ogi bat. Azkenian mazapana, hori da, izenai reparatzen badotzagu, mazapana, pan ogitik, eta masa, esaten daue, masodatik datorrela, eta masoa da holan erabiltzen zan motraiu berezi batetik. Birrintzeko almendra hori. Baina, italiarrek bai esaten daue, aizu,
guk asmatu ginula, Sizilian, beste monastegi baten, argi dau, Elisa kontuetan hor jaixo zala. Arabiarrek ero sartuko di azkenean, ero seguro eta horrek esango eta Elisarik ez, mezkita bat zau. Hori da. Eta eurak esaten zaren mojek, erabiltzen zabela pasta hau, eta gero itxen zituztela olako forma txikitsu batzuk, eta hortan, mazapana, jaixo zauela, jaixo zala. Izena erreparatzen badotzagu ez, mazapan, hori, ez, masoa eta panen arteko nasketa horri. Hori teoria bada, baina beste batek esaten dau, jatorri arabiarra proposatzen dela, eta datorra mantuaban edo matuaban izenetik. Eta horrek esan nahi dau, eserita dauen erregea. Ze, azkenean, basapaiai, emate jako lan formatxuak eta berez, hola, nitzen zabiela jarritxa zauen errege baten itxura, eta hortik datorrela. Orduan, nik ez dakiz bat teoria irakurri ditugun, baina bakotzak erosi daixela, komeni jakona. Argi dago, 16. mendean, zigor, Toledon, esartzen dela araua zelan egin bidan mazapan ofiziala, arautua dago. Bale, eta zen neurri ero, esateitzu zen neurri izan berretxoan? Bai, pixu berdina, almendra eta azukrea. Bale. Beraz, bueno. Gu horre, Alemanian egon ginen, hor, Lubetxe esan herria. Bueno, omen dago, honek bere izendapen jatorria daukate, eta mazapaian museoa dago, eta honek, zeukatena da, beste baino, almendra gehiago botatzen zieta, beraien trukoa esan beste baino, almendra gehiago, eta azukre gutxiago erabiltzen zuten. Orduan, kalidade gehiagokoa, gainera, bazeukaten almendrakin mediterraneotik ekartzen ziten almendra kalidade onenekoa. Eta igual, esain gozoa igual. Eta bai, hori zan, azukre gutxiago eta almendra gehiago zeukara, eta gu egoin museo hortan, gozotegi hori da, ez da izen mendetako zan, 17. mendeko erolako bat, aztakeri bat, eta oso ikusgarria, ze figurak eta itxe zituzten, eta milaka pertsona handik pasatzen ziren egunero bizitatzen tokia, eta bitartean, ze mazapaia ikusiten zen nola egiten zuten, antzan martxipan. Martxipan deitzen zuten. Eta errixa, Lubeker. Lubeker, bai. Eta 1986tik dauka adierazpen geografiko babestua. Zerbeko horatzen ez hori, hori izan zatxileoko bigarren denboraldia 2016an, ordan, ondo burua. Memorixa gordetzen dozu? Baina gutxio. Gauza garrantzitsutarako, ez? Ba, hori da, holako gauzetarak. Bueno, hemen, bota diogu, esandakoa, arrautza, eta hori nazten jongoa, holako katumin gain batekin. Gero, hemen daukat, azukre hauz pixkat gehiago, eta hau, irina izango azan moduan, gero, mailan zabalduko dut, taulak enduko dut, eta ingo duguna da, bajungo gara, lusatzen, eta ikusiko du, ur gehiago behar duen, ero ez. Horretako, hemen ingo dana arrautzan sustantzia hartzeko, ur pixkat hartuko dut, berez, hemen erabili behar ditudan neurrirako, 50 gramo ur behar dut. Baina, ikusiko du, behar duen, arrautzaren tamainan arabera, eta horren arabera ikusiko du, gehiago bota garri duen, ez. Oin, nazten zuen. Geografian arabera bebai osagaiena aldatzen joaten da, mazapaian inguruan. Hau da, Mediterraneoan, ekialde hurbilean, Europan eta erabiltzen da almendra, baina adibidez Mexikon erabiltzen da mazapaia itxeko kakauetia, eta Filipinasen pili intxaurra. Eta pili? Pili eta mili ez dakit, pilar intxaurra. Bai, eta zein txaurra, ze frutu da hori? Izena jatorrixa dauka Canarium obatum zuaitzaren asixan, eta beraz gordina jaten da, eta esaten da zaporia dela kuian hasien zaporia, holan gordina dagoenean. Bale, ideia bat ineko, ondo? Eta txigortzen dozunean, pinazien zaporia gehiago daukala. Berez, asko jaten dan, bertan asko jaten dan fritu lehor bada, eta gainera horrekin, mazapaia eitzen dago. Pili, zeukul entzunga denegon. Pili intxaurra, bai, egisa da, ez dakit modan esan leiken, baina fruitu lehorrak guk hemen ezagutu ditugu intxaurrak, betidanik, urrak, eta gero etorri ziren anakardoak, exotikoak, pistatxoak, gero makadamiako intxaurrak, Brasileko honek, ez dakit, mundu global hontan, Patri, edo zer lortu alda, hori da. Astebeteko kontuan, ekarri aldizute munduaren beste puntako. Gurot esan, lehen lauzienak, ontxe sortzi die, eta pili intxaurra sartzen badugu,
Beratzi. Bueno, Patri, lehen gaztean egon ziten, zaporea lehen lauken itxun, gero ja umamia sartu ziduten 5, eta zeigarren bat bilatu pilian zaporea bernundi doan enteratu beharko gara. Berri hortan sartzen dan, ze izendatu gainera izendatu gabe dago horreitik, Lehenengo pro inbiko da, pilin txaurra, eta gero ia errezetaren bat edo asmatzen dugun berakin. Hori da, azkenean, gastronomia, eta esan dugu mazapan hitza, nondik datorren maia? Nondik dator gastronomia hitza, ze bitxia da, A ber, bota. Gastrosek, zen nahi dugu esan? Gastroenteritisa esaten bota. Sabela. Urdaia. Eta nomosek? Ikasketa. Araua. Orduan da, urdaieko araua, edo, bueno, holan zuzenduta gaur egunera, ondo jateko artea. Ez? Lehenengo errezeta liburuak, Erromak hartzen zitsunean Afrikako osagaiak, Asiakoak eta Europako iparraldeko osagaiak hasi zeinean Erromara ekartzen, hor hasi zen lehenengo errezeta liburuak eta gastronomia hitza eta erabiltzen, hor hasi zen. Eta, bueno, gaur egun egia da gastronomia mundu bat dela. Gaur egun baitxugu, errezeta liburuak baina jatetxiak, tabernak, errezeta eta gastronomia programak bai, beraz, mundu bat. Eta jatetxiak bai, betitanik ez die existitu. Nola ez? Nik pentsatzen dut. A ber, nora, zen mendetara joan bergara. Lehenengo mendera, bigarrenera? Erdi arora, keba, berandu, Hain berandu? 15-16 mendera joan biko gara. Jatetxe bat eta nora begira gontzien ordura arte, danak etxean jaten altzuten ordua. Hor basauen negozixua. Lehen, ostatuak existitzen ziren, eta orduan, bidaiariak joaten ziren iriziri edo herri-zerri, lanien, pasiuen, edo, herri-zerri joaten ziren. Eta orduan, ostatutan geratzen ziren, eta batzuetan, ostatu horreitan, eskatzen zabien afaltzeko. Eta hasi ziren, ostatuetan, zerbitzatzen hasi ziren, sopa, gixatu holan errexak, eta hor hasi zen, restaurant kontzeptua, restaurant frantzesez, horrek nahi esan berritu edo indar berritu, sendotu. Olako tokietatik ateratzen zinela, peto-peto, bai. Tope. Bai, azkenean berritzeko, ostatu ezuk itxen zenun gau bat, leku baten, ondo afaldu, ondo afaldu eta ondo lo hori zalantzan jarratu bat, baina... Ondoko zurrungakin, auskalo, zenbatekin loin berko zenuen, elogela batean, tokia dau beste zeien dago, sartu, lasei. Hori, 15. mendian hasi zela, 16. mendian, baina 18. menderaino ez da edatzen gaur egun ezagutzen dugun jatetxe modernoaren kontzeptua. Segundoa, Biteli. Maria Bainua, eta hemen txokolate hortuko du. Bestela bakizuen, mikroin labean, metales kontzi batean, ez, mesedez? Mikroin labean, 30 segunduko golpeak ematen. 30 segundu, moitu pixka bat, 30 segundu, ez duguna nahi da, txokolatea erretzea, eta mikroin labean oso errez erretzen da. Hemen, urtzen jungo da. Goporra berreskuratu dut, zesandakoa, portobelo batzuk egitea nahi dut baita ere. Orduan, ingo duana da, ikusten duzu hemen, honikoan niko itxaskorra dago, eta honi, azukre pixkat emango diogu, eta ala ere, oskailuan sartzen badugu, oraindik eta naiz eta gurinek eta ez izan, erreza landuko dugu. Honi zebotako dio, kakao dutza. Kakao dut hartuko du, eta honekin, emango dio, zaporeaz gain, kolore iluna bat. Naziko dugu, eta hauek izango dira, txokolatezko mazapana izango du bakarrik. Hau da, perretxikoan txapelak, edo gikue. Ez, batzuk izango dira txuriak, eta besteak izango dira beltzak. Portobelo eta Parix. Bai, Parixeko perretxikoak. Hauek, berez, honekin, honena da, oin, oskailuan sartzen baditugu, benetan, asko zerrezau lantzen dira, ze oin, ikusiko zuen, zehituan zurgatzen du hemen daukagun kakaoa, eta honekoan mantentzen da niko ezea izaten. Bale. Ingo ditugu oinpetxu, perretxiko batzuk ingo izkizut. Horretarako, utziko ditut hemen, tik-tik, eta dauzkat, oskailuan, gordetako mazapanak. Ingo ditugu txuriak, eta gero, hauek erabiliko ditugu, ore hau berdina, gero laberatzeko baita ere. Nola ingo dugu itxura, perretxikoana? Lehenko, baina garbitu, pakatu. Ze, bestela oso, kolore, baitu, perretxikoak ez dira kolore bateko bakarrik, ez? Marroiak izango ziren, edo... Ze holan itzalak eta bai. Bai, danetik, izango da, hartu, hemengo bolatxo eta hartuko du, azukrea utza bota, maira, ez du itxaste dinak, eta ingo duna da, lusatu pixka. Hori izango da, enborra. Bueno, gitxi gora, bai, baita ere, enborra ere, labantxo bat pasau, Patri, mesedez. Bai. Hemen digatarako ditugu bolak,
pisu bat esango dut ondo beratzeko. 10 gramoko bolatxoa, gutxo bera. Kontuz mazapana trinkoa dela, hor 10 gramo erresko baten die. Hor da, ningo du bola bat aurrena. Vale. Bola bat, ikusten zu. Eta gero, hasiko gara, jarriko du hemen erdia eta iskina honen artean, eta asmoa da kono bat egitea. Vale. Gutxo era, bueno, kono hau etxean, antzeko. aldozue plastilinakin praktikatu. Hori da, eta gero behar duzue kristalesko botila bat. Freskagarriana, ero gure kasuan ospinan botila bat. Hau da, hau eskulana. Oin, zikintzen duzu hemen azukre hautzarekin, Bai. botila, sartzen duzu hemen, Jose Igor. eta perretxikoa daukazu hemen. Zerako politxa? Eta ematen du, holan, a ber, txikora, a ber, ez da imaginazio gehi eman behar, holan ematen du perretxikoa. Ba, holan jungo gara perretxiko batzuk egiten. A ber, ematen duela, ez esan ez. Ematen dau, bai. Eta gero honi, behitxo, jartzen badigu, hemen lurra, hau da lurra. Hautz pixkat, hau da lurretik atara berria dago, eta lurra dauka. Saltzei juste honek gaieta baltzak. Horrek txikitzen baituzu, jartzen zuelako lur bat, horretik. kosto batzuk eta basoa. Bueno, bani, postre bat egiten duzu. zu kontari zoazen bitxartean, hemen eskulanak egiten gune. Nik galdera badaukat, kontu kontari ibili baino gehiago, elkarrizketa zigon. Eta kontua da, zuk ze ezaugarri esango zinun, bieditxura pertsona batek, zuk esateko, beitu pertsona honek ondo kosinatzen da, pertsona honek badaki kosinatzen. Ze gauza da, gastronomoa izate hau da, gastronomian aditua, baina horrek ez dago esan nahi, sukaldaritzan trebea danik. Ze jende askok badaki gastronomian inguruan, ez dakit osagaien, historia, jatorria, jatetxetara joan, kritiko hona izati, baina batzuk kosinatzen ez dakixe. Orduan, zuk ze esango zinun pertsona baten, bitu, honek ondo kosinatzen da. Baina, ez duzte, baina ez da, bada, ezaugarri bat esateko horrek ondoko sinatzen da? Hombre, batei, ez dakit, gustua daukan norbaitek edo zertarako gustua izatea, bai jasteko, bai danerako. Pazientzia beharko du. Ze gehiago beharko du. Karpitasuna baita baiero bai. Osa, etxean zikina odan bate, sukaldian be zikina izango bat. Sukaldian zikina bazat, zer esan ondo. Zer gehiago, ez dakit, holan? Edo ezaugarri batzuk, bizitzako beste esparru batzutan be bai alditzuzunak izan, edo bezala nik esateko gehiago, ze itzen dau pertsona batek sukaldari on, ez, azkenean? Orduak sartzea. Orduak sartzea, kosinatzea gustatzea, eta, baskaltzeko itxia, da zu eta zure familia bintzat posik egotea. Ze batzutan esaten dugu, honek ez daki kosinatzen. Ez daki kosinatzen, baina egunero itzen dau, eta egunero jaten dau, da bere familia posi dabil. Orduan, ez daki kosinatzen, zeinentzako, ez? Hor bai, eta bueno, hor jartzen da hobeto, kosinatzen jakin, hobeto ero txartu. Kosinatzen jakitia hori hausa bada, eta hobeto ero txartu. Hori da, baina, bueno, gastronomiaren holan arauak edo gastronomiak esaten dau, kosinatzen dakixenak, bueno, lehengo, menperatu idauela, sukaldaritza tradizionala, nahi eta nahi, hau da betiko errezetak, eltzekariak, lekaleak, barazkixak, arrainak, eta, zure tokiko errezetak, eta gero, nahi bai itxuzu berrikuntzak sartu, bai teknikak hobetu aukeri baukatzula, baina lehengo da, plater bakoitza hartzia, artelan bat bezala, eta hori hobetzea. Eta hori ikusten da asko, Asiako orako kaleko postutxoetan eta bakarrik plater bat eitzen da bienak, 20 urte eman dabe plater bakarra eitzen, eta hori azkenean, ondo ataratzen gatzu, bai ala bai, praktika, eta zuk esan duzuna orduak sartzia. Hori bai bauka. Hor, nik ikusten dut utza handia egiten dela, osteleritza eskola batzuetatik jendea ateratzen da, eta uste dute, egin behar dutela, izan behar dira Michelin izarrak. Eta ez da gutxeo ere. Azkenean, Michelin izarrak ero, baina Michelin izar on bat izateko aurrenan nik uste dut oinarriak ikasi behar dituzula. Bai, eta nik hor jenteari gomendatzen diot, jun zaitezte eta itzazuelan, horrela, egunereko menuan lan egiten duten jatetxe batean. Hor hartuko duzue abiadura, hartuko duzue improvisatzen jakitia egoera zaien aurrean. Ikasiko dituzue betiko errezeten ezaugarriak eta nahi eta nahi ez, gero aurrera bajuteko, ulertzeko, ze azkenean sukaldaritza zientzia ero kimika pixka bada, eta hor, aspektu pila bat ikasiko dituzte. Baina garrantzitsua dela hori, alba dute, ero aukera daukanak, hori ikasten nahi dana, horako eguneroko menuko jatetxe batera juteko,
ero sukaldaritza tradizionala egiten duen jatetxe batera joateko, eta gero izango dute denbora lasai. Jatetxe, goi mailako sukaldaritza egiteko beti dago denbora. Eta hortan bebai, zigor, modak aldatzen dira. Lehengo gunean ikusi naren elkarrizketa bat, Galiziako sukaldari batena, Atafonako sukaldari batena. Bertako jatetxeko jabiana. Eta berak, 12 urte daroia, jatetxeekin, ez? Eta esaten dago, moda desberdinak ikusi itxula, zen lehen, jendia edo gastronomian aditua zauen jendia, edo gastronomia gustatzen jakon jendia, joaten zan asko jatetxe gastronomikotara, holan dastatze menu luzeetara, eta berak ikusi dagoela tendentzia bat, nun geroz eta turista gehiago jasotzen dien olako jatetxeetan, eta geroz eta, jende gutxia igual joaten dela hortara, eta Galiziako jendeak edo bertako jendeak bere betiko bezeruak izan dienak apresiatze dituzte, gehiago voltatzen die eguneko menutara, janari tradizionaletara, nahi xau dauela eskatzea bikoteakin 2-3 plater elkarbanatzeko, 12 plater holan motz biharrian, orduan tendentzia bebai aldatzen da bizela. Orduan, geroz eta gutxi hau daukau, errezeta tradizionalak etxian, tamales, orduan hori bilatzera soia zela bebai. Eta denbora, eta denbora kontua, askok esaten dute, lako jatetxe batera jun, eta nien hau prest 4 ordu egotekoan. Zezkenean badira askotan, eta oso denbora guztian, ez zara aspertzen ez da, dana denborak neurtuta daude, baina azkenean, ezartzen zara ordu bietan, eta holako askotan, 6etan ateratzen zara, eta zatoz, ratza du guztia hemen pasako, eta esperientzi bada, gozatu ingo duzu eta hori, baina bestatzuk nahiago dute, hori da, hartu eta zuk esan duzuna, 2 sarrerako bigarren bat, postria, eta etxera, eta berdin disfrutatuko zu. Eta ontsa, denbora ipatu duzula, elkarrizketa horretan bebai, berak esaten zaren beste gauza bat, oso interesgarri xapentzo gatena, eta esaten zauena denborakin lotuta, ontsa, gaur egun, hainbeste apresiatzen ditugula zapore eksotikoak eta holako kanpoko zaporiak eta kanpoko teknikak, ez dakit, gai garela ordaintzeko 20 euro, holako zebitxe bat, 5 minutuan eitzen dana, bera Galiziakoa izan da, eta gero esaten zaben, eta, adibidez, kongrio empanada bat, edo txerri masail batzuk egon dienagor, 4-6 ordutan kosinatzen, horko razioa 20 eurotan garesti pentsaten jaku. Eta lan gehiago daukie, lurreko balorea askoz begeixau, janari tradizionaleko, ez dakit mantentzeko lan eta historia gehiago, baina apresiatzen dugu bestia gehiago, azkenean berri xadalako, edo teknika berri xadielako, edo eksotikoak, ez dakit. Orduan, nik uste torbe bai lana dagoela iteko. Biteli, modak. Modak eta, hori, esan dago, gastronomia. Bueno, oingo ditugu honek paneietzak, eta horretako imar dugu, bola bat. Orea berdina da. Orea berdina da. Bai, eta honek egiten dituena gero da, hartu, azukreti pasa holan. Kroketa batzuk izango bazien bezala. Kroketa izango bazien moduan. Eta da super komplikatu oin behar diona. Adi, hartu behar dugu makitxu bat eroan zerbait. Ingo digu, zuloa, eta barruan sartuko dugu, zer nahi dugu? Marmelada pixkat, Pinazi batzuk. Almendra pusketa batzuk. Venga, almendra batzuk. Holan jarriko izkio, eta hau labera jungo da. Hau da, inalditxugu baita, lehen indogune honekin, kono hauekin, hori hartuta oinarri, kono horiek zuri ez dizu ematen kirikino baten itxura dukatena? Esan betu baiet. Bueno, a ver, zuk esaten badozu zigor, nik dana erosten dutu. A ver, ez dakit, pinaziak izango banituzke, aurrekin eta itxeko, azkenean da, hartu holan, holan forma eman, hau gorputza izango zen, eta hemen pinaziak, klin, pintxuak izango bazien modu, hau da gorputza, eta hemen pinazia jarri, eta hemen, ez dakit, txia abi aletxokin begiak egin. Ez dakit, imaginazioa zuen nahi duzuena eta balio dena. Baina guk oin ingo itxuguna da, honekin, marmeladaraekin eta hori bai, labea 220 gradutara daukat, eta honek 6-8 bat minutu barko dituzte labian. Orduan, eitzen noa, baina era tradizional, ez erotu gabe. Bolatxoa, azukretik pasa, eta gero, urrakin ingo itxut batzuk, eta beste batzuk, almendrarekin. Egisa da, imaginazio apurtxo batekin, perretxikoak, kirikinoak, edo beste edozein forma egeikela eta politxa dela lan hau, ez? Eta, artea bebai, baukala. Gastronomian beste arte bat ondo hartuta dauena, da
aurkezperanera, ez? Holan, plater bakoitza aurkezpen bisuala izatia, eta horrek azkenean itzen daule lehenko begitxik sartzea, politxe izatia, eta gero, esperientzia hobetzea. Bakizu gaur zigor egun berez isa dela. Zeba? Gaur ospatzen dugu arrantzalearen eguna. Gaur alda? Gaur da arrantzalearen eguna. Ara, bitxo. Zorionak arrantzale guzti. Eta, hementxe, nahiko poetiko jarri dozkunez gure gidoila dilukenek, irakuriko zut. Motorrik gabeko ontzi batek ezin du mugitu, baina sarerik gabe ere ezin du arrantzarik egin. Ostera, Hau da, omenaldi txikitxo bat eitxeko, saregilei, bai. Ona. Bai, Euskal Herriko zenbat portu, egon ziren, geroz eta gutxi hau geratzen dira, baina emakumen eskuekin, emakumeek lanian, eta horrez, eskenean lan gogorra izan da. Orduak eta orduak sartzeko, eta, nik hor... Pazientzia eta trebezia. Bai, laguman neukan, permiotarra, eta berak esaten. Karo, baina, arrantzaleak iristen dira, ez dakitze ordutan, sareak, eta gero, ateain behar dira, handik 2 ordutara, eta behar dituzte sareak, orduan, deitzen dizute, edozein ordutan, berdin da eskontza batean basaude ere, zate bada, eta segi korrika, eta konpondu zazu, sare hori, zebestela. Bai, ezin diatara. Orduan, lanak daukana da, erantzunkizuna hundixa, deitzen dutzen enean, premiaz joan bizara, sare hori konpontzera, eta bari, horrek eitxera. Orduan, egisa da, lanak daukala bere zailtasunak, eta belaunaldi, geroz eta jende gutxi hau geratzen da horretan lan eiteko prest dauenak, naiz eta lorpen nabarmenak bebai izan dituzten euren eskubidietan eta holakotan. Lan baldintzetan, bai, lan baldintzetan. Adibidez, lehenengo lana aitortzea. Eta horre daukan lana, sekulakua dela. Gero, erretirorako koefiziente murrizketa bebai, lortzia, lehenengo gizonentzako bakarrik lortu zan arrantzalientzako. Eta, lan baldintzak bebai, hobetzia. Hala eta lanbidean etorkizuna zalantzan dau. Arrantzaliena bebai, geroz eta arrantzale gutxi hau dauz. Orduan, zaregileak bebai, holando jaz bebai. Orokorrian dagoen zerbait da, olako ogibide gogorrak direnak. Gogorrak eta artisauak eta baina, gu hemen sukaldaritza programa batean gaude, eta nik badakitzen bat lagun dauzkadan, ezin aurkitu inor lanerako beraien jatetxetan, eta berdin da zerbitzari, sukaldari, erolako edozin lan eiteko, ez? Orduan, eta zer esan iker, hortuan, hartzantzan, itxasoan, ez dago, jentia ez dakit, mundu guztian nahi ditu 2.000 eta piku euroteik orako soldatak, eta asteburu guztia jai, nahi dut esan, hosteleritxara bueltatu, ze jendeak galdetzen duen asteburua libratuko ditut. Gian bat libratuko zu, hori gure garaian ezinezkoa zan kontua, ez? Baina gaur egun, zorionez hori ere lortu da, baina, arasoltiak ari dira lortzeko langileak, sektore pila batetan, eta, jendia, ondo bizi da. Hor egon bida horeka, zigor, soldata hon baten eta eskubide hon batzun artean, eta gero, lanian artean, ez? Nik uste dut bai. Hor egon bidala lana, hosteleritza asko, nik laguna euskator, eta lehen aste bitartean gauetan jatetxe gehienak irekitze zuten. Gaur egun, aste bitartean, ez bada hiriburuetan pila bat itxita daude. Orduan afariak ez dituzte ematen, gero eta jatetxe gutxiago emate dituzte afariak eta hori, eta hor, 8 orduko hori, guk 8 ordu zer ziren ezkenekin, hosteleritzan lan iten gendunean. Hor, 10-12 ordu, normal, egun hori iten genituen lan. Eta, zorionez hori, etorri da. Baina ala ere, ez du aurkitzen jendia laneako. 220 gradu, 8 minutu, labera, eta oin, bestia izan da, Patrik, izango da, trampantojo bat, alegia. Hemen, sartai bat. Sartaian txampiñoia salteatu taiteko ze jartzen du? Berakatza, oliba, ez? Bai. Oliba, ez dio jarriko. Zer dauka olibaren itxura holan zabali jartzen badu? Espiak... Ematen du, holan, imaginazio pixkat eskatzen dizuet, holan, hau olioa izango zan, gero, hartu, hauek, txikitu ingoen itxun da, izango zen, almendra, baratxuria txiki-txiki, eta
Gero, gure perresila izango zen, menda hostoak txikituta. Aurrena, lehen esan dizu, sukaldari batek garbitasuna behar dut. Horrek labean, 8 minutu behar ditu duenez, hau garbituko dut, eta ero, zure postre dastatu gaieta, oso batzuk gaieta beti gustatzen dira. Oie, dastatu nahi ditugunez, utzi dazu hau garbitzen, eta ero erakutzeko izuen nola aurkeztuko duen hau. Eta ikusiko dut, hau asmoa zen, holan, hartu, eta horrela zikintzea, eta bueno, ez dakit, hau ja, dauka honek txampiño itxura, holan, ez, baina hau seguro gozua. Bauka, bai. Ez dauka itxura, arek esaten du ez. Bueno, laguna, ez, hau desagertu ingo da, papatean. Magia ingo du, baina zuek etortze zatenien, ez da existitxuko. Bat, bita. Olioa bero dugu, baratxuria botako diogu, eta baratxuria dantzan hasten danean, efektu espeziala, barrengorriak bertara sartuko ditugu. Barrengorria bota, kontuz, hemen salteatuko ditugu, zu bizian, eta perresi pixkada botako diogu, eta listo! Gure txampiñoiak badaude, eta hemen, esan dako, 6 minutuan gure paneietzak ere egin da daude, eta, bueno, hauek arrautzarekin margotzen maitugu polita daude, baina, bueno, a ber, gu bezalako bi melokotoiek, edo ni bezalako melokotoi batentzako nikua gaurkua. Hau pia guztau jatea, urkezpena, lehen urkezpenei buruz gabizela berbaitzen? Bai, hemen daude, azkenean gure mazapanesko txampiñoiak, ero barrengorriak, eta hau bonus trackero deitzen zaiona, paneietzak. Hau jateko... Bi baten presioan. Ez dakit, nahi duzu moduan, Patri, ero gaieta jan, ero nahi duzuna. Venga, hau jango berdi bana. Venga, eman. Ja, ba. Biztala nik emendoko batzea. Hostia, ja, baina honek ez tixa dauka, olioa, barkatu. Hori. Ematen du, baina holan ikusita baiotz, ematen duela. Hortzaki, trampanto joak. Eta hauek azkenean da berdina, baina txigortuta labian, eta bat bigati, ja egiten baduzu mazapaian horrea. Hau da, ezi hau eta hau, baputxoa lehorraua. Ba, hau kosinetu da. Hori da. Bez, mazapaia kosina da, holan jungo zen. Baitu, honekin geratzen az, jarteko, eta honek argazixetak eta politxa dalako. Baina hone dauz, txego xo. Orain, bueno, gaita kuki ditu. Kuki osasuntxu bat. Amerikar kuki osasuntxu. Venga, bigai. Bueno, ba, Amerikar kuki osasuntxuak. Esan ditugu, edo, euskaraz, gaietak. Bai, betiko gaietak. Baina, kukiak ero izango kukia, baina kukia badaukate. Ez dia betiko gaietan moduan. Ez, bere berezitasuna bauke. Bai, kanpotik kurruskari, barruti xamurrauak, eta bai. Hori da. Kukia nietzako hori da. Eta gaurkoan, bueno, nik interneten topau dut errezeta osasuntxu bat, kukien bertsioana, ba, jartzen dauela, bueno, ba, gurinan ordez koko olioa, olo malutak erabiltzen dituzte, azukre txurixen ordez, ba, koko azukrea, eta, bueno, ba, itxuste holan osagai batzuk, beraz, botakotzot errezeta, da, ia gustatzen gatzuen. Arrautzak koko olioakin, azukriakin eta vainillakin ondo nahasiko. Gero osagai lehorrak gehitxu, olo irina, olo malutak, bikarbonatua, intxaurrak eta txokolate txikitua, berriz nahasi, bolatxuak in, labeko erretilu baten jarri eta 10 minutuan 180 gradutara kosinauko. Beraz, nahasi, laberatu eta jan. Holako errezeta baita ditugu, ere. Hau, erreixa, lehengo osagai eseak. Hau da, koko olioa, ontxe, bueno, ba... Badakizu hemen ibiliela gure kamarak eta zer da hori, ba? Bai? Bueno, bai, enoa esaten zer hitz erabili itxuzte, baina ez koko olio da. Ah, bale, ja. Bai, egia da, dagoela hor puntu hortan erdi urtuta, erdi... Eta behintzat, hemen txurienen barruan bero iten duen, ez? Claro, azkenean labia daukau piztuta, eta... Urtu iten da, fokoak eta hori, baina bestela, kanpoan utziko gainon, geratuko zen, zuri-zuria gogorra. Bai, etxian hor igertzen da, udadan edo negua dan. Bai. Neguan egoten da hor, txak,
holan, ondo trinkoa, eta udan, urtu haua. Hemen koko azukrea jarriko dut. Vale, azukre txurian ordez. Hemen aipatu izan dugu, koko azukrea nondik guk Tailandian ikusi genuela, egiten dute kokoaren lorea hartu, moztu egiten dituzte, eta handik ateratzen den zukua, olako estiantzeko bat, hori zutan jartzen dute, denbora pila baten irakiten, eta kontzentratzen da pila bat, gero ostutzen danean gogorra bihurtzen da, eta da gero egiten dute birrindu, eta azukrea bat eratzen da. Bueno, osasuntxu haua, eta zapore bai baduka ikutu berezia. Regal izan zapori dutzat. Hemen naiz eta errezetan ez jarri, lasa ez da jauziko eta egatz apurtxoa de bai, sapori altzatzeko ondo etorriko jaku. Eta gero nik gari irina hortu, baina errezetan olo irina jartzen dago. Azkenean, pentsutanako txorinen basaula, eta azkenean ez zauen, baina olo irinakin etxian egin ditut eta oso goxuak ateratzen dira. Beraz, 75 gramo, aukitzen dozuera. Eta hemen, legunen hon ginen ez, olako gaietetan eta honek tatillak erabalik genituenak, azukrea beharren eta birrinduta, eta azkenean, esan duguna ez, gaieta kukia gaina, tamainuen normalean kukia saltzen dituzek, oso, kafetegi batzuetan da, eta izaten di olako batzuk, zate oso, handiegi. Eta oloko potaluak. Ez, fina hoa izan behar da. Egia da, kanpotik kurruskari eta barruti biguntxo egon behar dela, ez da, Maria gaieta modan dana kurruskaria, baina, lodiak ezin, finak izan behar da, eta denbora gutxian iten dira azkenean labean. Eta tamaina batzuk ikusten dituzu, eta prezio batzuk, tamainan, tamainukuak. Lehenko gunean, Bilbon zabaldu da, sare sozialetan antxe, famatua edo birala indan neska bat, Ameriketatik etorria, eta zabaldu dau olako Amerikar kukien dendatxo bat Bilbon, txikitxo eta itxeitxu bidixuak, eta bere historia asaltzen. Eta lehenko gunean joan nintzen, proiko, ez? Claro, ja, berria gero jakiteko, kritikatu berdanero, ez? Hori da, hain handixak ziren, nun, bi eskatu nitxun, bat asenarrantzako eta bestian niretako. Kukiak, zeusen zapore desberdinetakoak, red velvet, brownia, ez dakize, txokolate urkrema, baina nik eskatu nitxun klasikoak, txokolate pusketak eta intxaurrak. Eta bi gaietagatik, 9 euroko horreziztek. Bi gaietak, €4 bakoitzak, eta zenen, onak egon biko die. Bai, eta handiak eta onak zauzen, baina egia da, handixa diela, eta karo, ez diela Maria gaieta bezala. Ni oie kukiak ez iztu uste, baina badaude beste kukiatzik bater ez daizkidan gustatzen. Hauek, interneteko kukiak. Publizitateak. Gorrotu ditut interneteko kukiak. Zu sartzen zara erreportai bat irakurri nahian, eta azten zaizkizu, lehenko eta behin jartzen dizute, onartzen dituzu kokiak, aukeratu aldituzu, hori ondo dagoela, zeintzu bai, gero zure garpiketen aldozu, ero. Ontxe derrigorrezkoa da. Bai, horregatik, baina, Patri, artikulu batzuk ezinezkoa da irakurtzen. Derrependi, 3-4 lehiotxo irikitze zaizkizu inguruan, kotxe bat saltzen dizutela, beste ez da izan, gaina, gutxi gara kukian asmo bala, jakiten duten nundi zoazen zure informazioa banatzen dute. Ezagutzen zaituzte. Horregatik, eta bat batean bizikleta bat saltzen dute, epa! Sartai bat bai aldamenian da, nondik baina zer da hau? Eta baina pila bat, eta horren nire guztiz kontrako bat, ez dut erosik hori, ze gorrote ematen dit, ezin ditu dalako, egon barzara beti isai ematenan, borratzen danak, pik. Baina bai, bitxia da, zuri bizikletak eta sartaginak erakusten zu, niri oin umian gauzak, eta erropak eta poltzuak, beraz, ezagutzen gaituzte, eta agertzen da, lehen gurean lagun batek esan estan, betxu, sare sozialak endin bitxut, ze bakarrik agertzen jat, honen neskak bikini izan, hori zuk ze behitzen dozu, niri bakarrik txakurkumiak agertzen jat, eta errezetak, orduan, hori bakoitzak ze behitzen dago, Nik ezaidan agertatu inoiz, eta da, ez dakit, altabozakin daukala uste dut, telefonanek, egon hitz egiten ze ondo Esloveniara jungo nintzake, ze politian Eslovenia eta ez da izan, egon hitz egiten lagun kuadrianan, Eslovenia gora Eslovenia bera, hartu telefonoa bapatean, eta bidai Esloveniara eskaintzata. Bala, hori zer da, entzun egiten dut, teoria hori bada, baina nik ez dakit zinezten. Niri ez gertatu inoiz, ez zait olakorik gertatu inoiz, egia da niri interneten, azkenean, mendi kontuak eta normalean agertzen zaizkit, eta errezetak. Sare sozialetan ibiltzen naizenean, errezeta pila bat, bizikletan eta jendea korrika menditik, eskalatzen, eta olako gauza besterik ez zaizkita agertzen, eta katxarreria sukaldekoa ere, hortik ere gastatzen dugu, pixka gustatzen zaizkigu olako tramankuluak erosten da, esan duzuna, Patri, ezagutzen gaituzte. Hori da. Eta, guk bai ezagutzen ditugu metodoak, hileko gaietak. Koipe pixka bat? Koipe pixka bat, edo ura. Eta eskuakin nolan ez itxasteko, ingo ditugu
bolatxua. Gero honek, gaietak zabaltzen dienez, jarriko ditugu, distantziakin. Bai, bola naiz eta bolaen, gero honek jetxiten dira, azkenean, normalean kukiak egiteko osagaia, zein irina, gurina tartean egoten da. Ia, oin erzeta osasuntxua dauzkagun hortan, olibak eta erabiltzea ditugu, koko oliba, baina gurina eta izaten dituzte, eta horrekin beti kontutan izan, gero zabaldu ingo direla, eta batetik bestera tarte utzi behar dugula, espadugu nahi, kuki erraldoi bat, 20 eurotakoa izango zen, Patre, hemen bat. Bueno, a ber, ikusita zuri, ze tamainikoak izan ziren jantzen dituenak? Osa, haundiak. Zien haundixak baino zien lodixak. Eta kalidaria? Aerona zauzena, ezin da, SB kontrako ezin da. Baina hori da, ondo ordainduta, eta benetan goxua zauzena. Ni batzuta esaten da, hori lagun baten, jatetxe baten hitz egiten, Javiarekin, ez da, ize ardo baten inguruan da. Oso garestian zala eta berez da, zigor, ez da ardo horrezen balio duen, da? Momentu hortan, ardo hori hartzen ari zarenean, berdin zait, ardoa, zagardoa, edari hori, ez daki ze glasiarretako ura ari zarenean hartzen, norekin zaude zegoera dena da, ez? Gaur egun horren ez aipatzen den esperientzia, ez? Eta orduan, diruana, bigarren toki batean utzi behar dugu, eta hemen, bardina, prezio hori jarri badiote ez dut, uste izango da, aero bat, eta lehen gaiak erabiliko ditu kalidade oso honekoak, bere tamaino aldetik eta zuk esan duzuna, pixatu be, bakoitza zer, 100 piku 200 gramo pixatuko zituen? Lau kilo igual. Ez bai, pixutxu ezin, trinko ezin. Orduan, jentea ez dago bere, esaten dago, teiatura harri botatzeko, gauzak zentzuarekin da, jakin da hori ordainduko duela jendeak. Zer bestela, jugo zaizu jendeak behin, esango dute, 9 euro ordaindu jo, 4 euro tardi, gaieta bakoitza. Gainera, lehorra zegoen, etzegoen gozoa, Bakizu, krisian gehien saltzen zan produktua edo bere garaian, 2008ko hor garaian esaten zan, gehien saltzen zan produktua, zala, Espainiak margotzeko emakumeen artean, edo pertsona batzun artean, ze zan, artikulu bat txikia, ezain garestia, baina emoten zotzun, kapritxo horren sentsazioa, ez? Eta nik uste gaietakin berdina pasatzen dela, naiz eta zuk pentsau, gaieta bat 4 erdi. Ja, baina, da presio bat, naiz eta gaieta bategatik ordaindu, presio txikia dela, eta gaieta batek emote dotzula. Zerbait berri hartu duzu, eta ez duzulako astakeri gastatu, eta ematen dizu beste bizipos bat, edo beste zerbait, ez? Hori da. Beraz, ikusiko biziposa emote dozkuen gaieta honek, 10 minutu bide daue, hori bai? Beraz, eitxuengo itxugu, eta gero etorriko gara jaten. Bikain, hemen ongo nahiz zionten. Hau da xarma, holan ikutu artisaua, hau da, ez datu kuki perfektuak ataraten borobilak, holan perfektuak horre bakarrik, kaxakuak izaten die. Etxean enjakuak, forma desberdinak, txokolatia batzu gehiago, ez datu gutxi hau. Amatxiren gaietak izango ziren iparraldean, jaka, 4 euro terdi. Baita. Nik doain emangotzut. Eskerrik asko. Hementxe, gure Amerikar kuki osasuntsuak. Hori bai, erdi bana ingo, zigorrek kameratik kanpo aitortu ez da. Lepo nao. Hainbeste perretxiko. Erdia hemen, baten urte betetzea zian ekarri du patata, tortilla, ez da gizan, goiz erdia jaten eta lepo batzutan bete iten, naiz? Onartzen dut. Batzutan, beti ez. Ni egunero, txorinetik da, txorinen nagoenetik, egunero. Bai, gizien dira, Lipa botatzen ari zara batzi. Ni ez dakitzen ibitetzaren. Zuta gure beste jefa, ai ama. Oso onak, Goizuak. Ez dago esan beharrik, uste dut imaginatzen zen dutela, baina benetan oso osoa. Eta koko oliba, eta koko oliba oso neutro izaten da. Badago bat, zaporetsua, Gaude bi koko olio bat, neutro dana, zapore zuzaiek ez dagoena, eta bestia, bueno. Bai, enakien. Eta bat ez dagoela, zer, zapore ez zer. Beitu, hori aukeratu. Bueno, laguna, bai, gulu zatiten gara, azten gara hemen kontu kontari, eta funiten zaigu santua zerura eta hori izan da. Eskerrik asko dikaterren, eta, biarrizko gara, mentxo bien.